Bueno, ba, uste dut geratu garea bi taldeak gehiago egiteko gogoz, ez? Uste dut lehenengo zatian ez garela ondo atera, pixkat urduri geunden edo baloiarekin ez geunden fin, gero bigarren zatian hobeto egon gara, aukerak sortu ditugu, baina bueno, azken, bueno, arian edo azkenengo eren horretan ba, ez ditugu erabakionak egin, eta bueno, ba, puntu batekin goaz, bueno, baloratu ere behar da positiboki, ze bueno, beraiek ere ba, kontraeraso batetan ba, gol bat sartzeko aukera izan dute, eta bueno, ba, hausnarketa egingo dugu, eta bueno, bueno, baloratuko dugu puntu hori positiboki alden neurrian. Liga hasiera kaskar izan dugu, bueno, egia da puntu aldetik ez ditugula asko lortu, talde gogorren aurka jokatu dugu, eta bueno, ba, berbira etorri gara gogokin, baina bueno, zegu partiduna atera, eta bueno, ba, pixkat ez dakit, sentsazio txarrekin goaz. Minutu horiek aprobetxatu behar direla uste dugu, ez? Azkenean ba, minutu horretan ba, beste taldea ere pixkat desordenatzen da, eta bueno, ba, aprobetxatu dugu, berdinketarekin joan gara aldageletara, baina bueno, bigarren zatian ba, aukerak ez ditugu gol bilakatu, eta bueno, ba, bera, etxera. Bueno, azkenean taldea laguntzea, ez? Da nire rola, bueno, aurreko postuetan ba, golak eskatzen dizkigu bai entrenatzaileak, bai, bueno, aukerak sortzea, eta bueno, ba, gaurkoan gol batekin lagundu dute taldea, baina bueno, azkenean taldea da garrantzitsuena, eta bueno, ba, nik aportazioren bat eman baldin badu da hobeto. No, uste dut taldea lasaitasun hori behar duela, ez? Taldean konfiantza izan, gure jokoan konfiantza izan, ze, bueno, hasierako partidu hauek bagian baloiarekin ez ditugu sentsazio onak izan, zelai honetan ere sentsazioak hartzea zaila da, baina uste dut taldea lasaitasun puntu horrekin ateratzen baldin bara zelaia, eta ausart ere ateratzen baldin bagara, ba gure jokoa lortuko dugula. Bueno, creo que la primera parte no hemos salido bien, hemos salido nerviosas, no estábamos muy acertadas con el balón y bueno, ellas se han adelantado porque sí que es verdad que han tenido más llegadas que nosotras. Luego, pocos minutos después hemos conseguido el empate y creo que en el segundo tiempo nosotras hemos hecho más, igual por hacer el gol, por llegadas o por ocasiones, no sé cómo ha sido, pero mi sensación es esa. Que ellas también nos podían haber metido algún gol en alguna contra que han tenido, algún acción a balón parado, pero bueno, creo que en la segunda parte el equipo ha generado más, ha creído más en el gol y es una pena que las ocasiones que hemos tenido pues no las hemos metido. Argi dago, bueno, taldearen beharra eta intentsioa ere, ba, bueno, hiru puntuak zirela eta ez dugula lortu, orduan beraz, bueno, egia da, ba, sentsazio txarrekin goazela, ba, bueno, batez ere emaitzarekin eta lehenengo zatiarekin. Egia da, bigarren zatian taldeak ba, bueno, asko heldu dela azkenerenera, pilo heldu dela areara, amar bat jaurtik eta egin ditugu, gainera Alabesek ba, bueno, oso gutxi egin digu bigarren zatian, orduan zentsu horretan ba, bigarren zatiarekin ba, bueno, zentsazio hobearekin, baina egia da ba, bueno, zentsazioa dela ere 45 minutu galdu ditugula. Handian hitz egin duguna zan irabastearen beharra alde batera ustea. Ze mezuak ezin dira horiek izan. Mezua izan behar da taldeak zer egin behar duen kolektiboki eta individualkiko jokalari bakoitzak zer egin behar duen aukerak sortzeko eta emaitza izango dela lan horren konsekuentzia. Batez ere, ze azkenean nik taldea oso urduri ikusi dut batez ere baloiarekin. Eta baloirik gabe ere igartzen zan, ze presioa aurreko partidetan baino txarrago egin dugu eta zelai honetan, ba, bueno, azkenean txikiagoa izan da, teorian lehenago heltzen zara baloira, baina sentsazioa zan, hori kontundentzia falta gure arean, azken erenean ere jokalariak ba, hori, zutela baloi hori nahi gola sartzeko edo zan beti pasea emon, orduan horrek esaten dizu taldea urduri dauela. Eta batez be, itxegin duguna izan da,
taldea baloiarekin ausartago gonbersala, erresponsabilidade hori hartu behar gendula, ze badakigu gauza asko eta gauza onak egiten ditugu baloiarekin, eta gero egia da, ba, bueno, presioa ere zuzendu dugu, eta taldeak egin behar zuela da, zan, erasoan asko zere ausartagoa egon, eta gero ere bueno, presioan gorago joan. Eta bigarren zatian, zenbakiak orain pasatu dizkitan analistak eta areara bikoitzaldu gara, azkenerena bikoitzaldu gara, jaurtik eta pilo egin ditugu, eta horrek ere eragindu edo gure presionak ere eragindu, ba, Alabesek lehenengo zatian egin duen erdia egitea. Lehenengo zatian zenbakiak parekatsuak izan dira, ba, bueno, zentzu hoietan, eta bigarren zatian gue asko zere hobeago egon gara, eta datu asko zere hobeagoak izan ditugu, baina azkenean ez dugu gola sartu. Egia da, nik uste gola, bigarren gola sartzeko aukera desente egin ditugula, baina sentsazioare da, lehenengo zatian lan hori egin izan bagenu, ba, agian oraintxe bertan ba, beste emaitza beste bat izango zen. Hori ez talde honetan, nik uste talde guztietan, azkenean jokalarek urduri edo apur bat agarrotatuta irtetzen direnean, errendimendua ez da ona, eta batez be, zelai honetan hori egiten baduzu jokoa zuzenegia da. Eta joko zuzena, egia da, momentu batzuetan ondo datorrela, baina ezin da zelai honetan partidu osoa joko zuzena egiten egon. Lehenengo zatian nik uste bizpairu jokaldi hon egin ditugu, toke askorekin, baina lau bost toketkin, eta baloia alde batetik bestera mugitu, eta areara heldu gara. Orduan, azkenean, ba, klaro, egia da, hori egiten baduzu, arriskua ere dagola, katzen bat egin, eta Alabesek aukerak izateko. Egia da Alabesik ere oso lan ona egin duela, baina bagenekien Alabes naiz eta 0 punturekin egon, bueno, partidak ikusi ditugula, eta lan ona egin zuela aurreko partidatan, baina, bueno, azkenean hori guretan zentratu behar gara, eta bueno, nik uste zuzendu beharrekoa edo berriro ere gertatu ezin dana da, ba, gaur lehenengo zatian gertatu zaigu. Hori badakigu lehenengo zazpi jardunalditan Champions Leagueagatik borrokatzen egongo diren bost talde izango ditugula, baina bueno, azkenean hori da. Agian pena bat edo arazoa da, gaur zergatik irten dira jokalariak hain urduri, begia da, agian sailkapena, nik ez dut sailkapena begiratzen, ez dakit, 8. edo 10. jardunaldira arte, baina azkenean, bueno, jendeak bidaltzen dizu edo telebistan ikusten duzu, orduan azkenean jokalariek ere, hori ikusten sare sozialetan edo telebistan ikusten dutenean sailkapena, azkenean ikusten duzu hor behan zaudela. Eta ez da bardin jokatzen goian zaudenean edo behan zaudenean. Naiz eta jakinda, Real Madrid eta Bartzelonaren kontra talde gehienek galduko dutela. Baina horri ikusten duzu zure burua. Orduan horrekin ere jokatzen jakin behar dugu. Ze, badakigu, eksperientzia daukagu bebai, orain dela pare bat urte gertatu zenaz de taldea horbean ikusita, baina bueno, hori erresperientzia horrek eman behar die edo eman behar zien jokalariei, esperientzia hori oraintxe bertan momentu hauek beste era batera gestionatzeko. Gero bigarren zatian ondo irten dira. Orduan orain arte ezin ez dugu hori ikusi taldean, baina bueno, hori ere landu beharko dugu. No estamos contentos con el resultado, lo primero, porque claro está que teníamos necesidad de 3 puntos, pero yo creo que teníamos la necesidad o la obligación de hacer cosas para ganar el partido, ¿no? Y la sensación en la primera parte pues ha sido mala. Es verdad que en la segunda el equipo me ha gustado mucho más. De hecho, ha sido una sensación totalmente diferente, ya no solo en cuanto a sensación de juego, sino en cuanto a datos también, que hemos generado el doble
que lo que hemos generado en la primera parte. En la primera parte, tanto Alavés como nosotras, yo creo que ha estado igualado. El Alavés ha entrado mejor que nosotras en el partido, pero luego pues lo hemos pienso que a medida que avanzaba el tiempo lo hemos igualado sin tener buenas sensaciones. Y creo que en la segunda parte hemos sido muy superiores y, en mi opinión, sí que hemos merecido ganar el partido. El Alavés ha hecho un buen partido, a pesar de tener 0 puntos. Ya sabíamos que el Alavés era un equipo que había pues puesto las cosas difíciles a equipos también que están en la parte alta de la tabla, y que este campo siempre es complicado. Y vaya, por sus características y porque ellas también pues están muy acostumbradas a jugar en este perfil de terreno de juego. Pero eso, si te vas a casa con la sensación de que hemos perdido los primeros 45 minutos, que no los hemos aprovechado, porque a pesar de haber generado lo suficiente como para ganar en la segunda parte, si hubiéramos hecho eso en la primera, probablemente hubiéramos aprovechado alguna oportunidad de esas y estaríamos hablando de otra cosa. Entonces, creo que sí que tenemos que hacer autocrítica, en el sentido en el que creo que no hemos hecho lo suficiente en la primera parte para ahora estar hablando de otro escenario.